Primeran C1. 13. Interrail txartelak gazteentzat opari. 2. Konta iguzu, nondik nora erabaki du Europako batzordeak txartela hauek oparitza? 2018an hasi ziren hau egiten, Europar Parlamentuak bultzatuta edo nolabait batzordeari eskatu zion halako zerbait egiteko, 18 urteko gaztei animatzeko, nolabait estatukide desberdinak ezagutu alizateko, Europar Batasuneko estatukide desberdinak, baina gainera trenez, horre daukan osagai berde ekologikoarekin, ez da? Nolabait hortik etorri zen. Hau da egiten duten bigarren aldia, eta orduan hemendik aurrera asmoa da 6 hilabetero ekimen hau martxan jartzea, eta nolabait ja egonkortzea, ez? 6 hilabetero irekitzea aukera hori edo. Osongi. Bueno, Europako batzordeak jakinarazi dugu esan dugun bezala, txartel horiek banatuko dituela gazteen artean, hori da. Manu, sentitzen dut, baina nik uste dut nahiko argi dagoela zuetan sartzen. Ni erretiratu naiz, aspaldi erretiratu nintzen gazte izatetik.